Asiretan ni lehengusua gera eta arrantza egiten erakutsiko dizuegu. Zazpi bat urte hasi nintzen sozialetan eta Zumaian eta olako herritan ariantzan, baina Hondartzan ja serioago duela 4 bat urte. Familia osabak baita ariantzatu egiten zuen. Txikian nintzenean, gaitzen nintzen egun batzuetan amarekin bakarrik aita juten zera txapelketa batzuetara eta horrela. Eta orduan ja 6 urtekin uzten zidatenean ja parte hartzen txapelketetan, ni hasi nintzen, bera hasi zen erakusten poliki-poliki eta orain arte. Arroketan hasi ginen eta serio Hondartzan eta horrela orain dela 3 urte. Ez da aspertzen bat ere aldeetan, ondo pasatzen zu, eta baina lagunak dituzu. Mallorcan gelditu ginen 3 garrinak taldeka, Alicante 2 garrinak, eta orain duela 2 aste, Castellon eduki genuen aurrien munduko txapelketa eta erabiztiko. Eta orain noa mundialera, Portugalera aurrien gortea. Goza handia. Dedikatu ez, baina aldezu gauza oso handiak egin. Dirua ez da asko irabazten, subentzionatu egiten zetuzte, baina ez da hemen difizil. Kirol bat ez dela infamatua futbola, eskibaloiak eta horrelako gauzak. Eta orduan ez da telebistan ateratzen, ez dago arrantzaren olimpiadak, eta orduan ez dizute zer ematen. Gure sozidadeak ematen digu bakarrik. Espainiako txapelketara juteagatik ematen dizkigu 60-50 euro urtero. Bakarrik. Diru hori gurasontza gehien bat, beraik gordatzen dute txapelketa juteko dirua eta orduan beraintzat. Materiala zure diruarekin erostezu. Kaina beragun batek 200 euro kostatuko du edo gehiago. Ariantza modalitate asko daude, eta guk dedikatzen duguna surfcasting edo Mark Costa. 16 urte arte, 21 urte arte senior, handiak eta damas. Balin badakizu arraina datorrela, ez hain azkar, ez datorrenean bezala, ze arraina ihes egiteko aukera gehiago dauka. Ni hasi nintzenean arrantza egiten 6 urterekin Arroketan, Zumaian, Deban, Orion eta horrelako lekuetan. Hori deitzen diogu irregularitatea, eta guten zera puntuak gehitzen, eta hor... Lortu ditut 2 lehenengo postu, 2. bat eta 4. bat. Arrantzaia Hondartzan, izan ez Euskadiko txapelduna, Euskadiko 3. Euskal selekzio bezala 3. Genitu ginen, talde osoa. Aurten, orain dela 3 aste horrela, lehenengo postua Espainia mailan taldeka eta bakarka. Beitak ere bai, arrantza egiteko orduan, zer ikusia du zen modutako arrainekin, arrantzatzen duzun edo ez, korkoien arezko xixareak nahi dituzke, eta beste arrai batzuk adibidez nahi dituzte xixare batzuk dutela izena koreana eta horrelakoak. Gero ere badaude langostino txiki batzuk bezalakoak, ditzen dela momorroak. Lanzatzen, dela kainara botatzen, teknika behar da, botatzen gu 150 bat metrio, berak 150, hola. Nik uste dut hasiera arrantzarona dela, eta erakutsi dit teknika asko behar dela arrantza egiteko. Etxe berbaita oso ariantzalona eta, ordena erakutsi dit gehien bat, bera oso ordenatu bat ariantzan, eta, pazientzia asko gitzea baita, nik gutxiak. Arrantza ez dela kirol bakarti bat, taldekideekin ere bai, saiatu hartzea laguntzen denak egoteko postu antzerakoetan ez bat azkena eta beste bat lehenengoa, denak lagundu behar gara.